luze eta zabal eta mugabarik berbaz arituko dira gure gaurko konbidatuak. Aurreko edizioetan ere, umoreari buruz zeo zertxo dakitenak ere egon dira, batetik Ana Goitiarenak entzun genituen, Amankai Gaztainagarenak, Joseba Usabiagarenak, Alex Txikonek ere umoretik badauka, nahikotxo gainera, baina gaurkoan umorea izango da gure ardatz nagusi eta printzipala. Jakineko genuke ia umoreak koloreak dituen. Koloreak izanez gero, ze motatako koloreak dauden umorearen ozeano handi horretan. Eta ez hori bakarrik, umoreak ere eraldatzeko gaitasunik badauka, eta zenbaterainokoa da eraldatze gaitasun hori. Horretaz, hitz egiteko gurean gaur Ane Gerra, Ane Lindane, Telmo Irureta eta Jon Plazaola izango ditugu. Txalo bero bat, haientzat! Portugaleteko udalak antolatutako mintzoka hitzorduan, eraikina ere aipatu beharko genuke, Rialia museoan gaude, erakusketa bereziak ere baitu, eta zoriondu beharreko eraikina da, 20. urteurrena bete berri duelako, eta berri inauguratu delako, orain dela hilabete gutxi. Batira, Kantauri itsasoa antxe atzean daukagu, eta orain txalupaka joango gara, eta lehenengo txalupan, Lemazain, Ane Gerra izango dugu. Ane Gerra, komunikatzailea da, historia kontalaria, Bartzelona eta Euskal Herria artean ibiltzen dena, eta umoreari buruz ere badaki asko. Antzerkiare ez dauka urruti. Txoritxo batek esan dit, 13 urterekin ikastolan antzestea zuela amets, baina antzazeo zer pasatu zen eta orduan erabaki zuen gidoi gintzan murgiltzea eta gidoiari ekitea eta horri oratutea. Hemendik aurrera, Ane, zurea da hitza. Bueno, nahi esan diate alfonbrantatik esateatzeko eta ez naiz ateako. Nik kazetarien naiz, ni ez naiz humorista, nik ez ditut bakarrezketak egiten, orduan horregatik papelak ekarri ditut, bale? Porque gainera kazetari izetez irrati egiten, eta orduan irratin hau asko entzuten da. Orduan ni txuletea eramango dut. Eta bueno, gauzea, gaurko gauzea zer da? Ni honea etorri naiz, hemen dauzket, 3 titan, umorearen 3 titan, eta ni ez naiz inor. Inorrek ez ditelako nahi ezautzen. Eta hori botere handia da. Zebira Twitter. Osea, hor ez du inorrekin inor ezautzen, eta jendea dau superlibre. Baina, umorea itoko ausarta izan beharra dago, eta erregatik nik, zein nahi zen kontatuko dizu lehenengo, ezta? Nire izena Ane Gerra da, eta, oindala urte batzuk Ana Gerrak izena lapurtu zin, hori pena bat izan zen, gaina eski bera lapurtu nahi, ni baino gazteago dalako, eta gaina ezakit konturatu zaten, baina Portugaleteko Euskaltegiko Instagramen Ana Gerra etiketatu dute. Ez da zer pasatzen, kriston garaipena izango zen Ana Gerrak euskeraz ikastea Portugaleten, oso ondo egongo zen, baina ikusen izan zango hau gerta behiten da. Ez da behinuko probleme, baina grazin ziten zeske, hau askotan gertatzen zait. Ana Gerraren asunta, baina ni Ane Gerra naiz, esaneten bezala kazetaria, gidoilaria, feminista, hortako umore desente okibarra dau. Eta hortaz aparte, oindala 10 urte Bartzelonan bizi naiz, baina gero kontatuko dizuet nungoa naizen, horreke bere historia daukela ukatzetik. Lehenik eta behin, baina mila eskeren manainon, hau dana montatu duten jendeai, eta hainbeste jende tortzeagatik, ez non espera hainbeste jende tortzea, Josuk esan ziten, hau txikia da, ez dakitza, txikia handia da. Honi ez nago dituta hainbeste jenden aurren hitz egiten, nik klasek ematen ditut unibertsitatean, baina normalen jende gutxi gotortzen da, edo nire klasetara jende gutxi gotortzen da, aspergarri egin zaielako. Hori ja ez dakit. Hori, ni ez naiz ezaune, eta hori oso ondo da, nahi kamarak etzaizke gustatzen, 3 hauek hemen dauzket, baina nahi gustatzena mikrofonatzen izkutatzea. Hori da, gerratera juteko eskudo txiki bat eukitzea bezala. Hau da pixkat AliExpress bezala, ez? Lo que pides, lo que te llega. Hoxe. Ni etorri naiz, ni lehengo, gaina esan da ni lehengo emardet, eta ia, venga, inda. Bartzelonatik natorren artista naiz, baina nik ze trompeta jotzen. Orduan, duela 10 urte han bizi naiz, eta txistetxo hori deia katalana bihurtzen egon gozea, ez naiz katalana bihurtzen nahi, ez naiz bihurtuko, nahi etzaizkit betaurreko fosforito gustatzen. Han iristen zeane mundu guzti jartzitu betaurregoiek de rosa, venga, berdek, venga, horik, eta ematen do, mirada,
fosforitoa dauketela danek, nahi horitze gustatzen, eta orduan ez naiz inoiz katalana bihurtuko. Eta hori, ni ez naiz zenatokita ibiltzen igotzen dan pertsonaietako bat, nire lana beti atzen egon dalako, ez? Oain arte ni, urte pila bani jo idazten, eta gauza ezberdinak iten azken finen. Urretxokoa naiz, esan duten bezala nen, eta lehen esan duten bezala baita, bigarren urretxua reformatuena naiz, lehenengoa Jon Plazaola da. Postun bat aurkeratu behar da mundun, ni bigarren ondoritzen zait. Eta Jon Plazaola indela 500 bat urte zautzen dut, urte bat gora, urte bat bera, eta berai eskertu barrauketegi esan, gaur hemen egotea, berak izan zalako nire lehenengo jefea, telebistan. Berak eman ziten, torero bezala alternatibari, berak eman ziten. Ni Jonekin hasi nintzen, Finlandia saion, 500 bat urte baita gora bera, idazten, eta pila bat ikasi non gara hartan, baita 22 urte neduzken, orduan ikasteko zion, eta benetan oso garrantzitsu izan zen, niretzako. Orduan, eskerrik asko Jone, publiko izatzen lehenko aldia. Baina, bai, orduan, ez da kasualitatea gu hemenentea, hori, historia batzetik anatorrelako baita, ez? Kasualitatetan sinisten duen pertsona bakarra mundu honetan Iker Jimenez da, bere historia guztik hola bukatitu lau, kasualida, no sé. Eta, gero, beste egunen, hain nintzen Iker Jimenezen klip bat ikusten, esaten non, ze polita izango zen pertsona batek Iker Jimenezek berak saiora ekartzen duen jende bezala behitzea, Hola, kriston interesa jartzen dio jendei. Igual kriston txorrada esaten nahi da, alien, piramide, ez dakize, eta beha hor da, kasualida. Bueno, hori, kasualidadetan sinisten duen pertsona bakarra beha da, eta nik ez. Orduan, nahi hemen antolatzaia ekarri diate, ez dakit oso ondo zergatik, baina hemen txekarri diate, eta esan nahan Portugaletera humoriztzeite euskera, eta izatik ez. Orduan, 5.000 ordu janditu gaur trenez, eta bihar beste 5.000, Renfe da nire patrozinatzaia, baina, oso politia da. Orduan, humorea eta zer da humorea eta humorearen koloreak, eta, oso gai abstraktua da, eta asko itzen daik honetaz, ez da? Baina nire humorearekin erlazio hori hausnartzen hasi nintzen ean nondik antzit horren edo zergatik, eta izan zen momentu klabe bat egon zen nire bizitzan, eta egun hartetik aurre izan zen, baina aldaketa handi bat. Eta ze izan zen, nire lehengo pelikula zinera jo nintzen lehengo aldian, jo nintzen ikustea El Conde Brácula. Bai, El Conde Brácula ez dakien antzat, igual bi pertsona dara munduan ez dutela zautuko pelikula hori, edo 2000. Eta zan Txikito de la Calzadaren pelikula bat, non iten zon de vampiro, de El Conde Drácula, ez, El Conde Brácula, edo El Conde Mor, ebaita, berez sartzen. Eta, imaginatzen dezu ez, bigotea rozet, eta jende guzti hori hor tarten sartuta. El Conde Brácula. Orduan, hori Calzatar Txikitoren pelikula hori izan zen, lehengo esperientzia, eta hortik aurrea batzagertatu zen, pixkatxo txola bihurtu nintzala, eta gero gotika hain nintzen. Josu, guatzen, Bai, hori. Dana txuri beltzen zen nire bizitzan, eta bitza errelene baitaz, bakarrik argazkitan. Eta hortik aurrea, esaten txikito, ez, adibidez, intenta txikito esplikatzen jendea, eskezin da, saltotxo horiek, soinutxo horiek, gero euskera komplikatu dela esaten du, baina jundabea ulertu. Eta hori izan zen nire lehenko esperientzia, zinema mundu, El Conde Brácula. Eta hortik aurrea, badana, pixka goitiberan, al infierno. Eta gero hortik aurrea, hori izan zen lehenko puntua, nire lehenko humorearekin neuken lotura hori, eta gero izan zen, ETV-ko mundu handi eta baita oso mundu ingelesa. Ze Mr. Bean eta horlako gauza ikusten genituen denbora guztien, ez? Mr. Bean, Monty Python, Zuegorri beltza, ez dakin norbait akordako hortaz, baina oso telesai politxe zen, hori da. Eta horaz izan, ez? Azkenen horlako telesai ikusi eta orduk bazio zeitzen dizu burun. Osea, oain esaten du Instagram eta gauza hauek, oieke, behaien influentzia zuen. Eta hori, eta ETV izan zen oso garrantzitsuan txikian nintzanen, eta gero baita garrantzia handia bukizon,
nire lan ibilbidea hasi nintzanen, ez? Esan dizuten bezala, nik kastaritza ikasi non, baina gero gidoilari bezala jarri nintzen, eta umorea idazten hasi nintzen, ETB-entzako eta sketchak idazten, eta, gauza, benetan, gure momentu handienetako bat, Jonek eta nik idatzi genuen abesti bat izan zen, deitzen zen kakain dituzoak, peak moment deitzen zen egiotako bat, eta hau zen, Tom Jonesen It's Not Unusual abestiaren, euskalduntze bat kakain dituzoak, osea, fine ikusten ez duen bezala, abesti, ez dakik gorako zean, baina... Kakain dituzoak, Hortan ematen genituen gure egunak, eta gero krisia etorri izan eta dana bukatu zen. Baina, politxe izan zen. Orduan krisia etorri izan nire telebistako ibilbiderren ondoren, eta gero ni Londresera jo nintzen, ni eta beste 2 milioi pertsona, eta hor etorkina ginen, ez ginen expact horietako bat, Osea, ginen pertsona, ni 11 pertsonakin bizi nintzen etxe berdinen. 11 pertsona. 3 pixutan. Eta 11 pertsona ez zuten garbitzen, Osea, hor etzeon inor, komuna garbitzen. Así que, esperientzia bat izan zen. Nik ero ikusten dituen Pekin Express eta Gran Hermano eta dena, eta juntzaiz Londresea, hor ikusiko zu. Así que, Londresea gu nintzen, eta gero Londresetik ja, Bartzelona etorri nintzen, ze nire aukerak ziren Bartzelonara jun, edo urretxura bueltatu, eta, lan aukeragatik esan nola, ber zingueten. Así que hori, Bartzelonara jun nintzen, eta gero ja horra nintzen, oain, eduki agentzi badauket, idazten ibiltzen naiz, irrati egiten dut, baina nire irratikoa ez dauka humorekin zer ikusirik, da feminismo eta sormenari buruzko podcast bat, eta gero klasek ematen ditut Elisaban, esan deten bezala, hori plaza zaile izaten da, nik klasek ematen ditut diseinua ikasten duten ikaslei, eta nik idaztea, nire intentzioa idazten gustatzea da, eta bastante zaila izaten da normalen, baina, hortxe gabe, zain dela, 8 urte, hasi que, zio zein du. Orduan hori izan da, nire zein nahi zen ni, bale? Jamendikan horraia, bastante fitxatu dauk zuen nire burue. Lehen esaten nan bezala, humorea jendea usartantza da nire ustez. Oso errez eta zaile dalako. Gauza asko ukibardie kontutan. Esan deten bezala, ni ez naiz esenatokita egotzen naizen pertsona, nik ez ditu bakarrizketak iten habe bezala, eta klaro, kriston gibela ukibar da, igotzeko. Ez dakizulako zeinik ingo don parreta zeinik ez. Eta hori lagun artean baldin bazare, erresa da, baina jende baldin bako ezagurren, eta ez zaitu inorrek ezautzen, eta gaina jende askongo den plan, abertzaten honek, zaila da. Osea, nik kriston errespetua jende honeiz, netzako humorea itea oso zaila da, 1000 gauza idatzi ditut, eta asko zerrexagoa da jendea inear eraitea, barre itea eraitea baino, asko zerrexagoa. Ze, bibolina jotzen eta 3 gauza, eta ia jende hauk ez zuen plana, txakurtxo bajartzen dut, eta jazta. Baino barre eraitea hori izta bat erreixa. Nahi adibidez, hori txakurtxo bajartzen dut, eta ja neharrez, nau. Oso errez eta zaila da, gauza asko kibardia kontuten, eta gaina ADN aldetikan ere zehoze badau. Nire aita beti izaten du, bertsolari puntu hori euki berra dau, humorea iteko. Badau jendea, jaiotzatik aulakoa dala, eta badau jendea ez dala, eta punto. Eta ez da ez errepasatzen. Ezin dudanak Claudia Schiffer izan, ez da ez errepasatzen. Baina, gauza asko kibardia kontutan humori hori iteko. Eta grazia okitzeko, hori beste gauza dela. Orduan, humorea itea zaila da, eta horregatik respeto handia merezido, ze benetan beharrezkoa da gizarten humorea itea, eta humorea okitzea, eta humorearen estamentu hori okitzea kritika handi bat iteko. Ni oin kazetari modun jarriko naiz, porque nire terrenura emango edana, eta pentsatu dut, 5 bedikoitzak ikustea ez, zer dan errezeta hori, zer dan humorearen errezeta hori aztertzeko pixkat. Orduan, oso garrantzitsua jakitea, zeinek egiten duen humorea. Ez da berdina, Florentino Fernandezek txiste bat itea, edo gukitea, ez da berdina, porque guk ez ditugu karreterak iten. Ez da berdina,
gizonezko batek, emakumezko batek, pertsona trans batek, ez binario batek, umorea egitea, ez da berdina. Ze privilegio aldetik baita oso kontuan eduki barra da nondik egiten den umore hori, ez? Eta horrela, 1000 zapalketa jasotzen dituen pertsona aldetik baita, umorea egitea oso garrantzitsua, ze kontutan eduki behar den gauza bada. Ezin dute umorea beti berdinekin. Hori, errezeta horren parte bada, ez? Zertaz egiten den umoreare oso garrantzitsua. Osa, dauku zeinek eta dauku zertaz. Eta, hemen beti izaten da, ez, humoraren limiteak, humoraren limiteak, ama, ze bildurra. Kasualidadea da, Iker Jimenezek esango zuen bezala, kasualidadea da, humoraren limiteak asidia izaten, ez da gai bat, limite jartzen hasi gane momentutikan, beti limiterik euki ez dutenei. Ordon, inorrek ez bada inoiz limiterik euki, nahi duena esan duelako, azkeneko 2000 urtetan, eta baina izaten badio, horrek ez du grazik iten. Humoraren limiteak, ja, ez du grazik iten. Igual beste denok hasigeak guk gure ahotsa erabiltzen gauza ikasteko baita. Horregatik humoraren limiteak nahi eske pixkat ematen diko, perezita. Humoraren limiteak ez, baina zertaz iten den humorea bai da garrantzitsuare baita kontutan hartzea. Txuleta. Hori da, bale, bostu bebikoitza, osea, mesedez, ez dia 200. Zein egiten den humorea, zertaz egiten den humorea, eta gero noiz egiten den humorea, ez? Internetez esaten da, tuzun, askotan gauzetaz azkar egiten da humorea, eta batzutan berandu eta humorea da, irratin gertatzen da, iragarki sartzen dien momentu hori da lehio bat bezala, ez? Eta lehioa izten bada, baina ez nezu iragarki sartu. Hau antzekoa, humorea egiteko ere momentu bat dago. Eta gero ja pasatu iten da, eta gai batzuk atzen gelditzen dira, zeia ez dute grazirik iten. Nola egiten den humoreare oso garrantzitsua. Errespetua mantentzen do? Ez do mantentzen? Ze ikuspuntutik egiten du humorea. Adibidez, Katalunian gertatu zonen dela gutxi, movida handi bat, ezakit, segure ikusiko zonetela albizetan edo, Virgen del Rocío sketch bat bezala egon zala, ez? Eta hori izan, TV3-eko saio bat, deitzen dela ez da pasan, eta hor zere, azalduzen emakume bat, como la Virgen del Rocío, la jantzita eta kriston tramankulukin, eta oso arraro itzitzezon, eta andaluz, eta PP-ko eta jende pila bat hasi zien esaten, hori zala, esaten duen guztia, erlijiotasuna, eta zakizte, eta jo keseke. Eta nik nire lagun andaluz batek galetu nion, eta esan nion, zuri zegitu zaizu hau. Eta behar esan ziten, nahi ez zait importa, baina eske ez du grazik itxen. Zizan zango mode, karo, eske grazia itxen duen edo ez hori baita kontuan hartu behar da, eta honek etzon grazik iten adibidez. Esketxa nahi bat zuen baina etzon grazia handik iten. Orduan, nola egiten den humoreare garrantzitsua, eta zergatik egiten den humorea, eta hemen dator nire gaurko gogo eta hori, ez? Pentsatu nahi nona. Ez dakik konturatuko zinaten azken urtetan, baina mundua dago pixkat izorrauta. Pixkat. Gauza batzuk gertatzen dira. Teoria pila badaude, eta gero nire teoria gogokena da ez garean gaizki. Ez garean gaizki, erdiaron asko zeokerro zeren. Eta ni, guazen pixka gauza pentsatzea. Erdiaron asko zeokerro zeren. Oso ondo, zer zeon erdiaron? Plagak. Ikusi duzu Frantzin gertatzen nahi dela txintxe guztioiekin? Plagak, badauzkuia plagak, oso ondo. Venga, bigarrena, pandemiak. Zer dauko erdiaron? Plagak, pandemiak, venga, txek. Zer dauko erdiaron nebaita? Erregek. Osea, zer gehiago zen erdiaron? Ustelkeria? Pues eske, zen ez usatea. Lan baldintza dudakoak? Autonomo danak, jakingo dementzerta zen nahi zen. Ez gaudela erdiaroan, nik ez dakit, ez dauket oso argi, orduan, ez garean gaizki. Bueno, ez dakit zerekin konparatuko zuen, bozkatzea juten geha, bai, baina azkenen, hemen dau teoria bani asko gustatzen zaitela, eta da, informaziorik ez izatea, eta informazio asko, eta iturri oso arrarotakoa izatea, ia berdine da. Desinformazioa eta informaziorik ez izatea oso antzekoa da. Beraz, bai, bozkatzea juten geha, baina eske ze esparrutan.
Orduan ez gaude Erdi Aroan, baino gehien bat gauza batengatik. Erdi Aroan bazeon nei asko gustatzen zaiten pertsonai bat. Eta hori izan bufoia. Erdi Aroan erregen kortetan ibiltzen ziren bufoiak, ez eta behaiek esaten zuen, eta zeuketen ardura, behaien lana zan egia esatea. Erregeari egia esan zeiken pertsona bakarra bufoia zan. Eta gaina beste gauza bazeon. Erreg sumatzen bazon, bufoi horrek etziola egia benetan esaten, en plan, esan gauza txarrak. Bufoi hori akabitxezon. Osa, bufoi horre zeuken egia esateko ardura, porque bestela, tarari. Orduan, behintzat bazeon figurari de bufoiarena. Horregatik beti umorea izan da gauza zentral bat gure historian. Eta historia esaten dut, porque nire obsesia handienetako bat historiok dira. Asko, irutzen zaike gizarte bezala eta espezie bezala, historiok izan diela guri aurrera eraman digutenak, ez? Hasierako, funditu inda. Jarraitu dezaket edo ez? Venga, vale, pues ya está. Obe, irratin bezala. Bueno, zertezan nintzen, bufoiak, vale. Bufoiek zeuketen ardura hori izan behien lana. Umorea beti izan dalako zentrala gure bizitzan. Zentrala izan da, egia esateko modu badalako. Umorea da, pildora garratz hori pasatzeko berdezun ura. Umorea da lagunduko dona gauzak aldatzen. Bueno, Erdi Aroan egia da, bizitxaropena 56 urte ziela, aprox. Baina, bueno, gaur egun, badare Silicon Valleyko gizon kote guzti horiek esaten ez dutela ez da hil nahi, baina nik esaten dut, zertako bizi nahi duzu hemen? Si mundu hau kiskaltzen nahi zeate? Ez dakit nun biziko zeaten, porque Martea ez da inor iritsiko. Bueno, antxe jarretuko du, Bufoiaren asuntoa oso interesgarria da. Ze, pentsatu, egia esan dezaken bakarra umorea erabiltzen duen pertsonaia da. Hau, adibidez ez dakit hemen norbaite Terry Pratchett fan irakurlea dan, baina asko gertatzen da bere liburutan, ez? Satira generoa bezala umorea behar du hori idazteko. Eta asko gertatu izan da, adibidez, literaturan munduan eta artearen munduan, umorea duen edo zer, ibiltzen dela, hartzen dela, bigarren mailako bezala. Umorea baldin badauke, pues, bueno, ez da ingarrantzitsue. Umorea dauke, bueno. Eta, pentsatu, lehen, umorea zan, egia eramaten zona. Eta gero bihurtu du umorea, bigarren mailako gauza bezala, entretenimendu bezala. Genero askotan pasatu izan da hau, osea, zientzia fikzioa eta fantasia eta bar beti baita izan die. Eta literatura genero hauek mundu posiblek eta alternatiba berriak eta gizarte berriak imaginatzeko bidea izan die. Umorea baita bide hori da. Horregatik, zergatik egiten da umorea? Umorea kritika egiteko erabili behar da eta erabili daiteke, tresna handi bada. Umorea jendek ez to serioz hartzen, eta hartu beharko luke. Imagina ezagune baita, mundu guztik parrengo balu Jeff Bezos, edo Mark Zuckerberg, edo Elon Musk bezalako jendetaz. Baina danok parrein, danok. Hainbeste botere izango zuten? Seguraski ez. Eta agian ez luketen nahiko martera jun, ez dakiz egitean. Umorek gaina beste gauza badauketa da, gure kontraesanak lehundu iten ditu. Umorearen bitartez, gauza oso garrantzitsua gertatzen da, eta bakoitzak bere burua eta azparra egiten dola. Eta hori, Instagramen mundu hontan, eta bakoitza marka pertsonal batan modu hontan, oso garrantzitsua da. Ze, umore izango da, zure kontraesanak lehuntzeko modu hori, eta bide hori, ez? Nahita ezkoa da. Maten du Elizan naula irakurtzen. Rastrilla pasau. Badago histori bat nahi asko gustatzen ditena, eta da filosofo eta teologo batena, 19. mendekoa ditzen dela Soren Kierkegaard, danesa, existentzialista, pixkat, un poco bajona. Baino, tiponek esatzen dauke histori bat nahi asko gustatzen ditela, eta da, berak hau planteatzen zuen, ez? Sute bat hasi zen
antzerkiko aldageletan. Paiazo bat atera zen eszenatokira publikoa ohartzera. Sua, sua! Publikoak txiste bat zela pentsatu eta barre eta txalo egin zuen. Paiazoak errepikatu egin zuen. Eta publikoaren erantzuna oraindik ozenagoa izan zen. Horrela uste dut bukatuko dela mundua. Dena broma bat dela uste dutenen txaloen artean. Gauza asko daude hor. Eta umorea berriz ere egiaren bidea da, ez? Garraioa da. Baina testu hau irutzen zait gaur egun gauden momentu zehatzena. Eta 19. menden idatzitakoa da, Oso zehatza da, ez dakit Don't Look Up filmea ikusi zuten, baina pixkat antzekoa izango zen, sentsazio antzekoa, ez? Umore erabiltzen duen jendea etzaio entzuten, edo bigarren mailako hartzen zaio, eta Don't Look Up filmean adibidez, zientzialarei hartzen zaien, ez da inbesteako. Eta gero, meteorito. Spoiler, barkatu, ikusi igual, osea, ups! Oso pelikula politxa da eta danok ikusita, jazta. Umorea helburua izan daiteke eta tresna izan daiteke ikusi duen bezala. Eta aldaketa hori nahi badeu, umorek deserosoa izan behar du. Feminismo bezala, ez? Deserosoa izan behar dauke zehose aldatzeko. Bizigea mundu baten, nun scroll infinitorrek, etengabeko scroll hori daukagu, benga aurrea eta aurrea eta aurrea, eta algoritmo horrek eramaten gaitu eko kamera horretara, ez? Teoria hori, ez? Guk gustatzen zaiguna bakarrik entzuten dugu, eta gure inguruko eduki guztia guretzat egindakoa, eta klaro, hortik anateako gaitun zerbait izan daiteke, hori, umorea. Zuk ikusten badezu egiteko klip baten zehoze atentzioa dituko izuna, edo txiste bat pentsatuko zula hori hau zertaz dijo, edo zu sentituko zela pixkate, hori, muituta, hori izan liteke modu bat scroll hortatik ateatzeko. Beste teoria bat asko gustatzen da, Neil Postmanena hau zen informazioaren teoriko bat, eta beak esaten zon, ezinezkoa jendeak erreakzio normalak eukitzea, eduki bat bestearen ondoren jartzen badeu, inungo hausnartzeko denborari gabe, hau da. Gerrate baten albiste bat ikusten badezu, eta gero, Fairiren iragarki bat, eta gero, futbolaren inguruko albiste bat, eta gero, banku baten iragarki bat, ez daukezu denborek bat abesten atzen hausnarketa bat iteko. Ez daukezu denborak informazio hori ulertu, eta benetan zertaz doan jakiteko, eta zuk erreakzio natural bat izateko. Bata gauza bat bestearen ondoren datorrelako. Eta gure informazioa kontsumitzeko, eske hitza berare tela, informazioa kontsumitzeko modu hori orain hola da, bata besten ondo den denbora guztia. Orduan, nola espero daiteke erreakzio normal bat eukitzea horren ondoren? Eta erreakziorik ez badau, akziorik ez dau. Ez baldin badauko jendek benetan hausnartzeko denboraek, ezingo deu erreakzionatu, eta beraz ezingo deu esan, hau etzai gustatzen. Akzioa ingo dut. Honen kontra jungo naiz. Hau pentsatu eta esan behar dut, beida, ez, ni ez nagoen alde. Ze ikusi eta, gero, Fairi baldin badator, baiazare, poder antigrasas. Orduan, gauza bat beste ondoren ez dator. Baina, hala dago mundua montautan bertan. Ainoa, hola. Orduan, klaro, bizigea, holako testu inguru baten, non oso zaie da gauzak ulertzea benetan. Eta horregatik, paiazo bateko zaigunen baten, esaten sua, edo kambio klimatikoa, eta inorrek ez tokaso egingo. Eta denakosiko bat txaloka, pentsatzen patxiste bat dala. Gaur goizan entzun albiste bat, esaten Europear Batasunako, ez dakize parlamentuko, ez dakizeinek, lege bat jarri nahi dola, scroll hau, bideok ez diela bakarrik hasiko. Baizik eta play eman barko zaiola, eta hola ja, jendeai, igual, eske, arazo handi bat dauko eskutarten honekin. Eta ezkea bate konturatzen ontaz. Agian nint, nire millennial ikuspuntutik, pixkat zartzen nahi naizela edo, baina nik azkenen klasek ematen ditudanez, 22 inguruko jendea dauket urten zehar gertu, eta behaiek proiektuk dituzte. Eta oso jende gutxik aukeratzen do, 8 urtetan talde bat izan non, umoreari buruzko zerbait egiten duena.
Eta bai, interneten dauzkeu meme hauek. Baina nahi meme hauen historioa oso interesgarri zaize. Meme hauek dia gauza bat, mundu digitalen bakarrik existitzen dena. Zuk ezin duzu meme bat esplikatu, txikito bezala. Osea, zuk ezin duzu meme bat zer dan esan, ez tokraz ikiten. Bizitza errealen meme batek ez dauke, ez aurretik ezerre, ez atzetik ezerre. Da, frame bat bezala, pelikula bateko ataltxo bat bezala. Baina ezin dezu jakin zertaz dijon horrek. Eta orduan, umorea egiteko modu hori esparru digitalen gelditzen da. Ez da mundu errealera etortzen. Eta mundu errealen behar ditugu erantzuna gaur egun. Horregatik da hain garrantzitsua umorea benetan bere garrantzi ematea, ez? Honek esan nahi du, bai, umorek salbatuko gaitu, baina ez umorek bakarrik. Hemendikan etorri behar dauke, mundu errealera ekartzea umore hori. Jendek barra egiten donen, Jose Luis Moreno ez bada, jendek barra egiten donen, lasaitasuna ematen do. Bizirik dau jendea barra egiten bado, ez? Eta dana lehuntzen du umorek. Orduan oso garrantzitsua da ide hori, eta nik ez dakit zintzuk izango dien umoraren koloreak, nik azken finean hori idatziten dut, eta ni atzen nau. Baina munduaren kolorea bai ikusten dugu eta pixkat iluna da, oaingoz. Azkenen, igual behar deuna da, umorea berriz realitate ontara ekartzea, eta berriz ikustea tresna hori bezala, ez? Mundu digitaletik atea, mundu errealera ekarri, tresna hori erabili, eta ez dakit, bufoiek izan zuten bezala, ez? Errege esan adibidez bera eta igual lapur bazala, ez dakit. Egia esateko aukera horiek izatea, eta horregatik da umorea garrantzitsua, eta horregatik olako ekitaldetara tortzea, benetan oso garrantzitsua da. Kasualitatea edo ez, baina Iker Jimenezek esango luken bezala, bai. Así que ez bada orain, ez da denboraik egongo. Paiazok ez dauketatea berrik esatea sua, eta danak broma badala bezala hartu, baizik eta benetan kritika hori inbarra daukegu. Eta hori da dana, mila esker.